Ze Alaitz oraindik backstagean daukagu zai, eta eskatuko diot platora sartzeko. Gabon Alaitz berriz ere. Zuk ikusten gaituzu eta entzuten gaituzu eta ondo zaude. Bai, primera. Ba, Laizter eskatuko dizut platora sartzeko, lehen da bizi, zuek denak prestaudete, zu Eider prestaude baita ere. Ez dakit Eiderrek ze ongi etorri egingo dion, ze, bueno, etxean ere akordatuko zarete, ezta? 5. edizioan izan dituzela alako gorabera batzuk edo. Eta gogoratzen ez pasarete, ba, Eider eta Alaitzen artekoaz pixkat memoria freskatu egingo dizugu. Play! Kaixo, Alaitz bizi naiz, 22 urte dauzkat eta Betzun bizi naiz. Alaitz dago... Rock and roll! Egia da kameraz kanpo Eiderrekin zita bat eukidezula? Hori da bai! Egunon txuz. Egunon. Intzek bapaten botado, atzo liamintzin estela Sandra dazu. Eta gu bakarrik laguna goldin bagea zergatik molestatu izu. Dia, 5 goxoki, orduan 5 musu. Bakarrik? Etzu bakizu niretzako oso importantea zarela eta ez den nahi nirekin eserritzea. Que no. Ba, Alaitz etorriko dala. Itzoiek Eider benetan sutan jarri zuten. Zertako etorrikoa? Ridikulon gehatzea, porque ridikulon gatukoa. Hortako, batorri, ikusiko zu. Ni zer esate zute, nik tipo hori ez dut aguantatuko hamu. Arrera ez dio, tingo tipo horri, ez que ez nahi etortzia. Ez nahi? Gabon, Alaitz. Kaixo. Zutaz ari ginen kasualitatea oraintxe. Bai. Nik barkatu, oain desan dut, nire modun gatikan, nire biotako jarrean gatikan, zen nire lotzatuten naiz, hain agresiba ikuste gatikan. Gureziak aukita, hilorrei ditu. Ez natorrona inor amorratzera edo inor inkordeatzera, eta ezer, nik etorri nintzen bera zagutzera libre zegoelako. Zu izango zinateke gutar? Bueno, zergatik ez. Nik esan nun, eta beha balin bat hor ni bani joa sentitzen. Eiderrek esana? Eskerrak zuri, Eider. Bera baldin badator ni banoa. Baina hori zen lehen, ez? Orain ja, bera baldin badator eta etorri egingo da, zu etzara joango, ez da? Ni zerotik nahetasi. Vale. Zerotik abiatuko gara orduan. Bai, nik berez behar jestiote sautzen. Bai, momentu txar baten etorri zala da, sin más, hori pasazan, eta listo. Baina lehiakide modun da pertsona modun ez dute sautzen.